egunon Gernikan bildu zareten guztioi. Ezer baino lehen, nire eskerrik beroena eman nahi dizuet emaniko sari honengatik. Ohorea da bai niretzat eta baita nire sendiarentzat Gernika izena daraman saria jasotzea. Ohore eta arduraz beteriko eginkizuna etorkizunerako. Ez dizuet horretan kale egingo, mila esker berriro ere. Orain dela urte desente, Elgoibarko Saiobente Baiaran, Txillarre baserrian, Pello kongi hornitzen zuen mai baten hasitako historia da, hein batean egungo egoerara ekarri gaituena. Denbora pasa ala, gero eta inpresio handiagoa daukat mai horretan esertzen ginenok orain hain desprestigiatua den politika izki handiz egiten hasi ginela. Mai horretan, pixkanaka, hauteskundeak, boto lehia, kalkulo politikoak, miseriak eta txikira jokatzeko dugun loitura alboratu eta handira jokatzea erabaki genuen. Mai hortatik esan genuen Euskal Herriak merezi zuen justizia eta bakean oinarritutako akordioa atera behar zela. Hasitako bide horrek gaurko egoerara ekarri gaitu. Bideak fruituak eman ditu, baina ez denak. Oraino, bidea dago egiteko, oraino, fruituak badira hartzeke. Hala ere, neuretza daukat, eginiko bideak irakaspen ugariak utzi dizkigula aurrera egiteko. Besteak beste, politika herri zerbitzuan egiteko handira jokatu eta izki handiz egin behar dela, eta beraz, alderdikeriak, sektarismoak, boto lehiak, albo batean utzi eta herri borondateari eman behar zaiola bide. Ez dagoelako inor eta ezer herria baino garrantzitsuagorik. Eta herria lagunok ez dute osatzen gu bezala pentsatzen dutenek. Gu bezala pentsatzen ez dutenak ere dira herria. Dira Euskal Herria. Euskal Herria edonon jaiota edo edonola pentsatzen duen herritarrez osaturiko giza eskubide guztien aberri bezala eraiki behar dugulako, sozialki eta nazionalki aske eta justua. Bukatzeko, gauza justu ez hitz egin behar badugu, justiziazko bi apunterekin bukatu nahi dut. Lehena nire familiari, emazteari, seme-alabei, gurasoei, beraien laguntza, babesa eta konplizidaderik gabe ezinezkoa izango zelako neure lana. Bigarrenik neure lagun eta aberrikide den Jesus Egigurenik. Asko zor dio Euskal Herriak berari, bere konpromesua, leialtasuna eta zintzotasunak ekarri du Euskal Herria gaurko egoerara. Merezitako saria da eman dizutena. Berari, bere emazteari, seme-alabei ere bezarkada handi bat. Eta azkenik, aipatu nahiko nituzke ere, neurekin batera lan erraldoi honetan neurekin aritu diren ezker abertzaleko hainbat kide. Baina batipat eta oso era berezia, bere lanarekin egoera honetara ekarri gaituzten eta orain nirekin gartzelan dauden Sonia Jacinto, Miren Zabaleta, Rafa Díez eta Arkaitz Rodríguez burukideak. Sari hau beraiena eta beraien sendiena ere bada. Mila esker guztioi Logroñoko kartzelatik.